Oñatiko lagun maiteok, astebete pasada Oñatin lur hartu. Genuenetik eta hemen bizi, izan duguna zoragarria izan delako hitz batzuk euskaraz esan nahi ditugu gure esker ona adierazteko. Lehenik, eskerrak eman nahi dizkiegu ikaslei irakutsi duten heldutasun eta arduragatik. Bigarrenik, gurasoei gure ikaslei emandako maitasun guztiagatik. Oso zaila izango zaigu. Hemen bizitakoa hobetzea baina saiatuko gara. Azkenik eskerrak eman nahi dizkiegu elkarreziko irakaslei eta batez ere. Dagoeneko lankide baino lagun diren Maite, Idune eta Ederi. Beraien gogo, prestutasun eta legienagatik eskerrik asko bihotz-bihotzez Holandan ikusiko dugu elkar.